Padel Indor Bidasoaren instalakuntzetara hurbildu gara gaur, samartzialei begira, bestei begira, txapelketara ospatu dutelako edo ospatuko dutelako klub honetako arduradunek. Hain zuzen ere, Irun Hiria 23. edizioa izanen da txapelketarena eta dagoeneko hasiko dira segidan kanporaketekin. Eta horren inguruan, gehiago jakiteko hemen ditugu, Padel Indor Bidasoaren jabeak, Untz Gartzia eta Jon Arozena. Kaixo, zer moduz? Kaixo, ondo. Aipatu dugu, ez? Dagoeneko gainean ditugula Irungo bestak, samartzialak eta honitzetan bestak gaitzak bihurtzen direla kirol hitzorduak ere paratzeko. Zuek horrela egiten duzue normalean, aurten ere, antolatu duzue Irun Hiria txapelketa, padel txapelketa. Uste dut 23. edizioa izanen dela. Beraz, nola doaz prestakuntzak edo iaia astear dago, ez? Bai, astear dago, ja martxan jarri da, oraindik ez dira irekitzen ematea, baina laizter irekiko dira, eta ja esan duzuten bezala da, 23. edizioa, eta da Gipuzkoako Federakuntzako frogetariko bat, eta hain zuzen ere da frogarik zarrena, bai? Hasi zelako Irunen Samartzial Txingudin, eta gero Samartzial Txingudi itxi zenean, guk esan ezagun heredatu genuen, eta da hori egiten den frogarik zarrena, eta beti ekainean Irungo Samartzial festetan barne. Aipatu duzu zarrena dela, Gipuzkoako Federakuntzaren barrenean, ez? Sartzen den txapelketa dela, federatuentzat da, batez ere, ez? Txapelketa hau. Bai, hori da, federatu egon martxara, Euskal Federazioan, eta Gipuzkoan badaude, klub bakoitzak esan dezagun proba bat antolatzen du, eta guk hau antolatzen dugu. Eta gero Bizkaian eta Gipuzko Araban berdina egiten da, eta gero Euskal mailan daude beste proba batzuk gehiago puntuatzen dutela. Eta gero ere, kirol guztietan bezala edo gehienetan bezala dago Euskadiko txapelketa, justo aurten guk ere antolatuko dugula Euskadi mailan. Da gauza bat, bigarren aldiz egingo da, gauza oso garrantzitsua delako Euskal Herriko txapelketarik garrantzitsuena. Orduan aurten antolatuko dugu bai ospedo, historia gehien daukana, Irun Hiria 23. edizioa, eta baita garrantzitsuena Euskal Herriko txapelketa. Horrek pensatzen dut lan handia, dakarrela, ez? Atzetik, pensatzen dut prestakuntza lanak, hori da, ez? Lan gogorra eta hemen batez ere jarraia, ez? Ekartzen duela, nola doaz prestaketa horiek bai bi txapelketa horienak? Bai, lan egin behar da, baina sorte handia dugu, alde batetik ditugulako, gero agian komentatuko, baina ditugu 8 pista, ez? Eta orduan gara Irungo Donostiko Riberasekin batera pista gehien dituen klubak, eta bestaldetik baitugu kolaboratzaile eta patronatzaile zintzoak eta asko laguntzen gaituztenak, eta orduan sariak, sari honak ukitzen ditugu, eta uste dugu jendeak hori badakiela, eta orduan 8 pista ukita, kalidade handiko pistak, eta horrekin lotuta sari honak, orduan jendea konten etortzen dela gure instalakuntzara uste dugu, eta orduan ondo atetzen dire txapelketak, eta jendea konten bukatzen du. Euskal Herriko txapelketa hori noiz ospatuko da? Da urte bukaeran, iraian urria aldera. Horren aintzinetik, Irun Hiria txapelketa hau ere izanen duzue. Zuen klubeko jokalariak ere parte hartzen dute? Bai, gehien bat klubetik parte hartzen dute, eta gero esan dugu bezala, Gipuzkoako zirkuitoko froga denez, beste klubetatik etortzen dira. Azkenean gehiengoa gure klubetik izango da, baina baita beste asko kanpotik zirkuitoan parte hartzen dutelako eta puntuatzen dutelako. Azkenean gertatzen dena da, badago klub bakoitzean jokalari kopuru bat zirkuitoa jolasten duena, baina jolasten dituzte froga batzuk. Eta orduan klubean bertan denean, jende gehiago animatzen da, eta agian jende bikoitza jolastuko du. Azkenean ez dugu ukiko erdia, baina eren bat izango dela bertako jokalariak. Da gure jokalariak gehiengoak dira eskualdekoak, Endaiakoak, Irungoa gehien bat, eta gero baita Hondarribi edo Lezo edo ingurukoak.
Kaineko lehen asteburuan hasiko dituzue kanporaketak eta gero besten programen barrenean hor izanen da finala, ez? Nola aurre ikusten duzue aurtengo maila, nola aurre ikusten dituzue, ez, asteburu horiek? Baina azkenian txapelketa izango da 4 egunekoa, hasiko da 5ean izango da osteguna eta 8ean izango dire finalak. Orduan ez da gelditzen eta gero finala jolasten da beste moten. Hau federatuena da eta federatu egiten da aste batean. Izaten badire egoten badire inskripzioan asko apuntatu direnak, pues gero ez da agur hasiko litzateke azkena edo aste hart. Aste hartan hasten bagera da jende asko apuntatu dela, osea izango zen notizioan bat. Vale? Baina azkenean organizatzeko asuntua erraz izaten da. Azkenean probatua dugu Jonek egiten du lan hori gehiena, niri usten dit jaia dena preparatu, nik imaduana da, azkenean berak antolatzen duna, pues, egun horretan egotea dena prest. Premiak atera, welcome packak. Gehien bat txapelketa izaten da mailaka, bai? Orduan antolatzen da puntuen arabera, bakoitza ditun puntuak eta orduan sailkatzen dira mailaren arabera. Eta orduan puntuak nolabait lotuta daude ere mailarekin, ez? Eta orduan egoten dira gehiengotan gizonezkoetan maila gehiago eta emakumezkoetan gutxiago, ari da pixkanaka emakumezkoen padela goruntz, bai, Espainia mailan parekatua dago, baina hemen oraindik poliki dijoa eta izaten da mailaka egon daitezke normalean 5, 6, 7 maila gizonezkoetan eta emakumezkoetan 2 edo 3, ez? Eta orduan egiten dena da kuadro bat maila bakoitzean. Uste direla seria masibiko eta 32 eta zen da octavos, kuartos eta gero semifinal eta dena guntzek esan duen bezala jarraian egun batetik bestera eta igande arratsaldean izaten dira finalak, federazioak gainera streaming bidez botatzen dituela YouTubeen. Hori da, streamingen eta gero gauza zer da, gero ez da maila gehiago daude, zede jendeari da animatzen lehen, esaten zuten jendea bazatik, orain igo da pila bat padela, dago jende gehiago federatu dena, eta orain ari dire pixkanaka, jende ez maila handikoak apuntatzen, eta orduan egoten dire geroz eta maila gehiago jolasteko. Orain nesketan lehen kostatzen zitzaion pixkat, eta pixkanaka hasi direia, pero azkenean 3 maila nesketan gaur egun oso ondo dago, eta berlortzen dugun 4. maila bat egotea, eta hori da jendea berria ez dakala nivel oso on bat, baina bai jolasten dula, animatzen ari dela pixkanaka, eta gu gaude hor baita ere buru berrali animatzeko, eta azkenean Jonek esan duen bezala, bakoitza bere klubean antolatzen den txapelketan, hor igual animatzen da gehiago, ikusten du, dago guai, eta dago la jendea baita ere, bere mailako jendea, eta jolasten dula, azkenean 2 edo 3 partido, eta jende ezberdinarekin, eta igual batzuk hor animatzen dira, eta azten dira jolasten igual pixka gehiago. Beldurra galdu behar zaio, eta azkenean ez da federatu izan, ez duain mai altua, eta egunez egun jolasten duen edo zeinek jolastu dezake txapelketa hau. Egon duzen boom bat COVID-aren ondoren, egon duzen padela zela jolastu, eta igual urte horretan egon duziren mutiletan uste dut egon duzela, momentu batzutan egon duzela uste dut 9 edo 10, ez? Maila, zari egon duzen jende pila bat, nola bakarrikan ezin zen jolastu beste kirol batzuk, eta padela bai zen, egon duziren batean, hori baita ere adire animatzen, berriro pixkat, engantzatu direnak, hor daude, eta hori da gauza. Goraka dijoa eta urtez urte badugu jende gehiago animatzen da bai jolasten, bai txapelketetan, bai federatuak eta ez federatuak, eta orduan hori ona da, ez? Ikusten ari dira, gu bagenikien, padela dela asteko oso kirol erresa eta accesiblea, ez da teknika behar, ez da maila fisiko handia behar, ez da indarra behar, horregatik askotan emakumeek gizonekin jolasten dute, orduan nahastua jolastu daiteke ondo, ez da tenisa bezala behar dela teknika handia eta prestakuntza fisikoa handia, eta hau bada oso erreza eta gero gainera bada oso familiarra eta gero gainera bukatzean bere aspektu soziala ere oso garrantzitsua da, ez? Hemen ez da perfila mendian korrika ebiltzen dianak, ez? 3 ordu eta gero dutxa eta hemen askok diote padela bezain garrantzitsua dela pospadela, ez? Eta orduan dutxa eta edari hartu, edo kaina edo zein gauza hartu.
Badu, bere, ez, lan soziala ere, ez, pixkat elkarrekin harremantzeko, eta, balio duela, aipatu duzue, helduekin ari zaretela, geroz eta heldu gehiago ere animatzen direla, padela probatzera eta padelan segitzera. Eskola ere, baduzue, ez, txiki-txikitatik hasi nahi dutenak ere, badut aukera hemen, ez, hasteko. Bai, badaukagu aukera. Badaukagu umeak bai kompetizioetan, eskola, kompetizio eskola, eta gero normala, digamos, arteko. Eta hor badaukagu talde batzuk, pues, azten direla oso goiz, 6 urte, baten bat bostekin, baina 6 urtetik aurrera, eta gero pues, egoten dire, askok jarraitzen dute urtero, eta ja 8 eta 9 urte bitartek azten dire, urte horietan 8 eta 9 urterekin azten dire gero ez da ume gehiago, jolasten, batzuk aguantatzen dute pixka gehiago, beste batzuk gutxigo, bizitza den bezala, ez? Eta gero helduetan bai daukagu bastante jende, zerek azken erakegu pues, 8 pista horietatik 3 monitorekin daude arratsaldero, eta pues, daude 5-etatik 10 arte, kaina ematen, gero badukate aukera, orain hasi gera, pues, igual azkeneko trimestrerekin, beti egoten dire baja batuen batzuk, egot dakagu pues, lista espera bat esaten den bezala, non pues, jendia dagola interesatua, eta pues, ukitzen badugu aukera bat pues, berai eskaintzeko, pues, beti gaude edo lesio batek ezin dula, lesionatu dela, zer azkenean baita jende lesionatzen da, ezin dela, eta pues, lortzen dugu igual beste pertsona bat, eta azkenean dago hainbeste jende nahi duen klaseak, eukiko bagenu beste pista bat, baita lortuko nuke, zatik dago jendea, jonek esan duen bezala, erresa da, ondo pasatzea jolasteko, ez duzu behar nivel pixkat, baina gero jende azten diren jolasten, da ikusten du, hau, mejora, eta no sei keto, joaten naiz klasera, eta, pues beraz dute, pues klase batzuk, edo baita ere klase partikularrak, dauzkagu baita ere, eta gero udaran orain aterako ditugu intentsibo batzuk, direla asteroko asunto bat, eta horren beti ematen ditugu aukerak, jendea, behintzat ez bada momentu bat, eskolako momentua eskola, izaten dela, iraiatikan ekaina arte, bestetan jartzitu dugu aukera, gabonetan edo aste santutan egiten ditugu intentsiboak, egiten ditugu klase partidoak, dela 4 pertsona apuntatzen dire, ordu bat klase, monitore batekin, eta gero beste ordu bat partidoa, beraien artean, eta horrela, mugitu den eskolarekin, mugitu pila bat. Horia. Azken finean dugu, untzok esan duen bezala, dugu eskola arrunta esan dezagun, ez? Dela eskola trimestrala 3 trimestretan zatituta, ez? Urte guztian zehar, beti ez, inglesan eukitzen dugun bezala, ez? Ireietik gabonetara, gabonetatik aste santutara eta 3. aste santutatik kurtso bukaerara, eta gero hor erdian gelditzen diren epeetan, bai gabonetan, aste santutan eta udaran, eukitzen ditugu beste kurtso espezifiko edo tematiko batzuk deitzen diegula intentsiboak. Izaten direla motzagoak, aste betekoak, eta gainera izaten dira bakarrik astelehenetik ostegunera, ez gehiegi izateko eta ez gehiegi kargatzeko. Eta gero goten dira ere beste gauza batzuk espezifikoak, klase partikularrak, bonoak edo bestelako evento batzuk, bai? Eta guri... San Martel Txingudi, txikientzat baita ere. Bai, San Martel Txingudi izan diteke txikientzat ere. Eta gero gauza bat bereizgarria guretzat da dugula ez dakit den espezifikoki bakarra, baino espezializatu gara, untzak esan duen bezala, kompetizio eskolan, bai? Badugu monitore bat, Dania bat dela, bere izena, gainera Irungoa dela, eta betidanik, gaztea da, baina betidanik zentratu da kompetizio mailan, eta orduan orain da Euskal Federazioko, Gipuzkoako Federazioko teknikaria eta gurekin lan egiten du buru belarri, osea 100%, eta bera da kompetizio edo lehiaketa eskolako burua eta dugu Gipuzkoako eskola nagusia, ez? Normalean jendea bai joaten da bere klubera, bere etxetik hurbil dagona, baina kompetizio mailan aurrekin bai etortzen dirala Gipuzkoa osotik onera. Orduan bai dugu esan dezagun, kompetizio lehiaketa eskola hobea edo maila altuagokoa bere behari esker.
Ederki, pentsatzen dut Samartzialen barruan ere ez, horrelako txapelketa bat egitea eta padela ikusaraztea, horrek lagunduko dizuela, jendea gehiago erakartzen, edo nola nabaritu duzue? Jendea erakarri duzuela azken urteotan, edo jendea nondik heldu da, ez? Ikusi du partidu bat eta animatu da, ondokoek animatu dute, nola izaten da normalean? Pixkat, uste dugu denetatik, ez? Ahoz-aho jendea bai animatzen joaten dela, gero ere maila makroskopikoan esan dezagun, telebistan ere dauden zirkuitoak gero eta gehiago ikusten dira, eta horrek azkenean nabaritasun gehiago ematen zu, eta jendeak gehiago ikusten dut mediotan, ez? Telebistan gehien bat, eta orduan horrek ere animatzen du, eta gero ere toki guzitan goraka dijoa. Hain zuzen ere uste dugu, esan dugunagatik erresa dela jolastea eta oso divertigarria, ez? Eta orduan ere engantzatzen zaitu, ez? Eta baita ere gertatzen dena da, hemen dugun orografia eta prezioak ikusita, pistak ez daude pista asko, ez gu bezalako instalakuntza pribatuetan, ez kiroldegietan, ez? Gaude horretan pixkat atzeratu, eta orduan gero eta pista gehiago daude, gero eta zabalkuntza handiagoa dago, eta orduan gero eta jende gehiago jolasten du, eta egia da probatzen duenak gehienetan gustatzen zaiolako, engantzatzen duelako, eta erresa delako, eta horren zaten duelako, kirola egiten dut, eta engantzatzen du. Orduan, noski gure aldetik, animatzen dugu edozein proba dezan, eta ikusiko duela, engantzatzen duela, eta oso errasa dela, eta divertigarria dela. Ederki eta bukatzeko, bertan da, Iruniria txapelketa ere, ze aurre ikuspen duzu, zenbait jende egonen den jokatzen, norbait etorriko den, jokalariren bat etorriko den maila handikoa, edo, ze aurre ikusten duzu gerta litekeela, eta zuen klubeko jokalariek ere, ze paper eginen dut. Oso egia esan, oso instalatua dago txapelketa, eta beti jokalari maila handia eukitzen dugu, bai zenbakiz eta bai mailaz, ez? Gero ere, egia esan, ekaina da hilabete bat eguraldi hona azten dela, oporrak, eta hor pixkat sumatzen dugu, ez? Padelean, askotan, neguan eguraldi txarra dagonean eta egun motzekin, jende gehiago jolasten du, ez? Baina hala ere, espero dugu eta uste dugu aurreko urtero markak igotzen ditugula eta izen emate hobea edukitzea, ez? Beti normalean guk itzen ditugu normalean 80, zirkuitan egoten dira 80, 80 eta 120 bikote bitarte, eta orduan gu beti egoten gara 100 bikotetik gora. Hori oso ondo dago, gero untzak esan duen bezala, 4 edo 5 egunetan jolastu behar delako, ez? Orduan, ziur gaudel lortuko dugula, eta txapelketa ondo aterako dela, eta orduan guk animatzen dugu mundu guztiari, bai jokalariak, bai federatuak ez daudenak federatu daitezke, eta edo zeini hurbiltzea eta ikusteko ere proba eta partidu oso polita diralako. Baita ere, aurten, badago txapelketa bat, kompetizio bat dela Liga Baska egiten zaiona, eta hor aurten baditugu jende asko non federatu izan marzera, horrean egondua jende lehen esan dudan bezala, nivel pixkat baxugo jolasten dutela, baina nivel pixkat baxugoak horiek azkenean federatua daude, eta bai dakate aukera jolasteko txapelketa hau, eta nik uste dut aurten konparatzen igual lehen urtekin, eroan dela 2 urtekin, igual dakagu federatu bikoitzak gure kluban, eta horiek direla nivel medio, digamos, horrelatak, horiek nik uste dut animatuko direla, eta azkenean gukiko dugu bastante gente pibekoak jolasten, eta horrekin duguna da, nik uste dut igo partaideak, nik uste dut 120 iritsi behar gerela, bai edo bai. Eta gero etxekoak daudenean ere, jolastu ordez, jolastu eta etxera joan, errazagoa da gelditzea, eta orduan beti giro gehiago dago, eta horrek ere laguntzen du jendea ikusten gelditzea, eta txapelketaren girorako laguntzen du. Horten egotea 8 maila edo 9 maila egongo litzateke oso ondo, behintzat mutilietan, eta neskeetan ja 4 iristen baginen, perfecto izango litzateke. Ederki, mil esker bikote ordenak kontatzagatik, ona gonbidatzeagatik, eta sorte hon, zuen helburuak lortzen dituzuen, eta segi ezazuela hontan lanean ere, mil esker. Vale, mil esker zuri. Ale, agur. Venga, agur.